Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Prestatu maletak gaur oso bidaia interesgarria daukagulako. Hain zuzen, Afrikara. Herrialde zoragarri honek natura, kultura eta abentura eskaintzen du. Prest zaude munduko safaririk ederrenak ikusteko? Gaurko helmuga Kenia da. Bazenekien Keniako safaria munduko bisitatuenen artean dagoela. Ingurune naturala, animalia basatiak, esperientzia paregabeak, elementu hauek guztiek milaka turista erakartzen dituzte urtero. Kenia Afrikako ekialdean dagoen herrialdea da. Lurralde honek kontraste oso handiak ditu. Gure bidaian elementu hauek ikusiko ditugu. Bertan topatuko ditugu lehoiak, elefanteak, jirafak. Hurrengo geldialdia hondartza zoragarriak dira. Esaterako Diani Beach ur turkesaz margotutako dagoen hondartza. Hurrengo geldialdia, bere hiriburua Nairobi. Hiri moderno baten frenesia arnastu aldugu, beti ere kultura tradizionala sentituz. Zenbait museo eta animalia babesleku bizitatu ahal ditugu. Gero daukagu elementu oso ikonikoa, Kilimanjaroa. Naiz eta muga Tanzanian egon, bertako egun sentia ikustea oso polita da. Keniara joaten bagara, bai ala bai egin behar dugun jarduera da. Eta beste gauzen artean, Masai tribua bizitatuko dugu. Haien dantzak, tradizioak eta janskerak ikusiko ditugu. Natura, abentura eta kultura gustuko baduzu, Kenia zure herrialdea da. Beti bezala edozein lekutara joan baino lehen informazioa hartu behar dugu. Horrela gure bidaia askoz gehiago gozatuko dugu. Eta galdetzen dizut abentura, kultura eta natura gustuko duzu? Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala eskerrik asko eta laster arte.